Bizkaiko zaharretxe pribatuetako langileek hirugarren greba eguna dute gaurkoa, LAB eta ELA sindikatuek deitu dute lan uztea. Lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute, baita lan gatazkan patronalek erakutsitako interes falta ere. Ohartarazi dutenez, patronalek ez dute zerbitzuaren eta enplegu baldintzen eta ratioaren hobekuntzaren alde apusturik egin nahi. Gauzak horrela, Bilbon LAB sindikatuko kideak Bizkaiko Foru Jauregira sartzen saiatu dira, bertan eserialdia egiteko baina atea itxi diete. Hala ere elkarretaratzea egin dute Jauregiaren atarian, bestalde ELAk eserialdia egin du Deustuko zubian eta trafikoa gelditu dute. Ondoren manifestazioa egin dute zubian zehar, erresidentziak borrokan lelopean. Bai ELAk eta bai LABek ere berretsi egin dute, egoera konpondu ezean mobilizazioekin jarraituko dutela. Arratsaldeon guztioi aipatu legez, sindikatuek salatu dute Bizkaiko Aldundiak ez duela bere gain hartzen berezkoa duen ardura. Gainera LAB sindikatuko Ane Eskondrillasek adierazi duenez, Sergio Murillo gizarte ekintzako diputatuari bilera bat eskatu diote, baina gaur-gaurkoz ez dute erantzunik jaso. Bilera eskaera egin diogu Sergio Murillori, ekintza sozialeko diputatuari, momentuz ez dugu erantzunik jaso, eta batzar nagusietan hitzartzea egiteko ere eskaria egin dugu. Laster bueltatuko gara lan gatazken bueltako azken berriekin, lehenago baina badira aipatu beharreko beste lerroburu batzuk. Modeloetako batek salatu du Kabezudok 150 aldiz bortxatu zuela, argazkilariaren kontrako salaketa jarri duten Andreek deklaratzen jarraitzen dute epaiketan, ateak itxita. 150 aldiz bortxatu zuela salatu duen emakumean, akusazio partikularrak epaiketa aurretik aurkeztu duen idatziaren arabera, adingabea zela hasi zen bortxatzen, grabatu ere egin zuen zenbaitetan. Hain justu bart egokitu zaio Andre horri epaimaiaren aurrean deklaratzea, argazkilariari leporatzen zaizkion deliturik larrienak Andre honek salatutakoak dira, eta hein handi batean horietan oinarrituta egin du akusazio partikularrak akusatuaren gaineko zigor eskaria, 2158 kartzela urte. Gainerako modeloek ere salatutakoak aintzat hartuta, 2388 urte eskatu ditu denera. Apalagoa da fiskalaren eskaera, 121 urte guztira. Gizarte arloko lerroburuekin jarraiki gaurtik aurrera gizon homosexualek murrizketarik gabe eman ahal izango dute odola Ipar Euskal Herrian hain zuzen, bertan bera geratu da ez hartzen zitzaien baldintza baztertzailea. Frantziako Osasun Ministerioak jakinarazi duenez gaur kenduko zaie gizon homosexualei odola emateko debekua, azken urteetan jarri zaiena 1980tik 2016ra arte debekatua izan zuten odola ematea. 2016an legori egokitu eta urtebetez sexu harremanik ez izatea eskatzen zitzaien odola eman ahal izateko. 2019an epe hori 4 hilabetera murriztu zuten. Gaurtik baina ez dute trabarik izango odola emateko aurrerantzean, gainontzeko odol emaileek bezala, droga kontsumoa eta pertsona batekin baino gehiagorekin sexu harremanak babesik gabe izatea izango dute muga bakarra. Bestaldetik, Xerbinik Martin Villaren inguruko informazioa eskatu dio Espainiari, ekintza errepresiboei aurre egiteko neurrien inguruan galdetu du, baina ukatu egin zaio informazioa. Argentinako auzitegia 1976 eta 1979 urteen artean eginiko krimenetan Martin Villak izan zezakeen ardura ikertzen ari da. Denera 12 hilketetan izan zezakeen arduragatik inputatuta dago hura. Orain arte ordea Espainiako justiziak uko egin dio epaiaren eskaerei erantzun teari, argudiatuta ministro ohiari egozten zaizkion delituak preskribatuta daudela, eta gizateriaren aurkako krimenen tipifikazioa gertaera haiek jaso ondoren txertatu zela Espainiako legedian. Bada argudio berdinekin Gasteizko instrukzioko 4. epaitegiak artxibatu egin du, Unidas Podemosek Espainiako ministro ohi Martin Villaren aurka urtarrilean aurkeztutako salaketa. Koalizioak eskatu zuen, Villak 1976ko martxoan 3ko sarraskian izan zuen ardura ikertzeko, baina epaitegiaren arabera legez ez da posible ekintzora ikertzea. Nazioartetik datozen berriekin berriz, Torra ez da aurkeztu gaur egin asmo zioten epaiketara, sare sozialetan iragarri du desobedientzia ekintza eta babesa eskatu dio nazioarteko justiziari, bigarren aldiz epaitu behar zuten Torra. Generalitateko jauregitik adierazpen askatasuna eskatzeko pankarta bat ezkentzea leporatuta, sinbola hori azeukan pankartak, Kataluniako prozesuaren presoei sostengua agertzeko.
Em tornen a jutjar, sí, però jo avui no legitimaré aquesta farsa amb la meva presència en el judici. Demano empara als tribunals internacionals, perquè sabem, els independentistes, ho sabem ja, que no trobarem justícia en els tribunals espanyols, senzillament perquè els tribunals espanyols no tenen en compte els tractats internacionals ni els drets fonamentals universals. Korsikan berriz, Frantziako barne ministroa Korsikako ordezkari politikoekin eta eragile sozial eta ekonomikoekin elkartu da. Bilera sorta horren bezperan, Gerald Darmininek adierazi du Paris prest dagoela Irlaren autodeterminazioaz aritzeko. Korsikako mugimendu nazionalistak zuhurtzia handiz hartu ditu Frantziako barne ministroak Irlaren estatusaz eta beste hainbat auziz esandakoak. Darmanin uhartean da 2 eguneko bisita egiteko eta horretan landu nahi ditu aldarrikapen historikoetako batzuk, batez ere autonomia estatusa ematearena eta preso korsikarrak hurbiltzearena. Alderdi autonomistek eta independentistek ordea zehaztasun falta egotzi diote eta are engaiamenduen zintzotasuna zalantzan jarri dute. Aipaturiko prozesuaz Korsikako gobernu buruak azaldu du bestak beste honako auziez aritu direla. Batetik Iban Kolona presoarentzat egia eta justizia behar dela, eta bigarrenik Pierre Alexandri eta Alan Ferrandi Korsikako presondegi batera hurbildu behar dituztela eta preso dauden gainontzekoak askatu beharra dagoela eta azkenik Korsikako herriaren aitortza. Frantziako lehen ministroa Irlara iritsi aurretik Korsikako nazio askatzeko fronteak agiri bat argitaratu du eta horretan Parisi ohartarazi dio mespretsuak errebolta eragiten duela eta erreboltak matxina da. Talde armatuaren iritziz Frantziako estatuak esjakinarena egin du Korsikako mugimendu nazionalistaren aldarrikapen historikoen aurrean eta zehazki Frantziako gobernuak ez du erreakziorik izan Kolonaren hilketa saiakeraren kasuan. Aldiz, taldea bera posik agertu da Korsikako gazte mugimenduen mobilizazioagatik eta babes helarazi dio horiei. Parisi berriz ohartarazun bat ere egin dio eraso sorta bat berriz egitearena. Ukrainak eta Errusiak aurrerapen esanguratsuak lortu dituzte azken negoziazioetan eta bi aldeak gerra eteteko 15 puntuko lehen plan baten xehetasunak negoziatzen ari dira. Zirriborro horrek Suetena eta Errusiako tropen erretiratzea biltzen ditu, baldin eta Ukrainak neutraltasun estatusa aitortzen badu. Hau da, herrialdeak NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundean ez sartzeko konpromisoa hartzeaz gain, aliatuen base militarrak edota herrialde horien armamentuak hartuko ez dituela hitzematea. Aldiz, Krimea Errusiaren parte dela onartzeari eta Luhanskeko eta Donetskeko herri errepubliken independentzia aitortzari dagokien punturik ez dute jaso. Errusiako presidente Vladimir Putinek esana du, meniako ezinbestekoa dela, bi baldintza horiek betetzea, hori bai gerora Ukrainako presidentaren aholkulari nagusiak zehaztu zuen, horiek Errusiaren eskariak direla eta Suetenaz tropen erretiratzeaz eta segurtasun bermez ari direla soilik hizketan. Horrez gain, Ukrainako gerrak eragin handia du gatazka mugetatik harago. Badirudi munduko ordena aldatuko dela honen ondotik, esaterako Latinoamerikako herrialdeen interesak mendebaldetik geroz eta aldenduago daudela esan daiteke. Halere, Errusiako gasa medio krisi energetikoa piztu dela, Ameriketako estatu batuek Venezuelako ateak jo behar izan ditu petroleo eske. Eskakizunaren bueltan ziurgabea da uneko egoera eta horrela heldu dio gaiari gurean Bero Satrustegi kazetariak. Momentuz zaila da ondorioak ateratzea, azken batean Venezuelako atea jo izan da biziraupenerako aukera izan da nolabait eta hitz gutxitan esan da azken batean Bidenek diktadoretzat jo du Maduro eta oposizioaren harridura piztu du lehen kontaktu honek. Washington eta Venezuelaren arteko lehen bileraren ostean hasi dira pausuak ematen, Madurok adibidez bi preso estatuatu arraskatu ditu elkarrizketak mantentzeko premisarekin. Estatu batuen asmoa petroleoa jasotzen jarraitzea da, krisiari aurre egin ahal izateko. Hala ere, motzera aukera bat izan daitekeen arren, luzera konpromezu ekonomikoa eskatzen duen akordioa da. Jose Toro jardi ekonomilariak argi azaldu du. Ezinezkoa da Venezuelaren petroleo ekoizpena Errusiaren ekoizpenarekin alderatzea. Egunean, Errusian ekoizten diren upelak produzitu ahal izateko Venezuelak 25.000 milioi dolar bideratu beharko lituzkelako.
Bada osteguneko lerroburuak horrela direla, iritsi diezaiogun eguneko argazkiari. Bizkaiko zaharretxe pribatuetako langileek 3. greba eguna dute gaurkoa, ELA eta LAB sindikatuek deituta. Lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko eskatu dute, Bizkaiko Aldundia gainera, egoeraren erantzule dela salatu dute. Bertan izan da Aiara Durreta kazetaria. Bai, horrela da, Bizkaiko zaharretxe pribatutako langileek 3. greba eguna dute gaurkoa. Lan hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa salatzen duten eta Bizkaiko Foru Aldundia erantzuletzat jo dute. Gainera, blokeoa konpondu beharrean patronalari men egin diola ohartarazi dute. Baimena emoteotze patronalari nahi da bena etxeko egoitzetan eta topaten duguna da langileak oso nekatuta dagozela, zerbitzua ez da kalitatezkoa eta holan segiduzkero bastakigun undan baitzuko dugun. Egoera horrela, LAB sindikatuak protesta egin du eta Bizkaiko Foru Jauregira sartzen saiatu dira, baina atea itzi diete. Ondoren protesta egin dute Jauregiaren atarian, eta adierazi dutenez, Sergio Murillo Bizkaiko Ekintza Sozialeko diputatuari bilera eskatu arren oraindik ez dute erantzunik jaso. Bilera eskaera egin diogu Sergio Murillori Ekintza Sozialeko diputatuari, momentuz ez dugu erantzunik jaso, eta batzar nagusietan hitzartzea egiteko ere eskaria egin dugu. Era berean, ELAk protesta egin du, Deustuko zubian elkartu dira eta eserrialdia egin dute trafikoa geldituz. Ostean manifestazioa egin dute Deustuko zubitik. Egoera horrela, bai ELAk, bai LABek azaldu dute mobilizazioekin jarraituko dutela. Lan gatazkez gabiltzala, erregaien neurrigabeko prezioei aurre egiteko 4. greba eguna dute gaurkoak garraiolariek. Atzokoan Jaurlaritzaren egoitzara eraman zituzten aldarrikapenak. Gaurkoan berriz, kamioi karabana abiatu dute goizeko 8:00 Zierbenatik Elorriorako bidea hartuta. 3 sindikatuak, Tradisna Nafarroako garraio sektoreko patronaletako batek eta Transport Bilbaoko garraiolari batzuek babestu dute deialdia Hego Euskal Herrian. Bien bitartean Arantza Tapia ekonomiaren garapeneko sailburuak adierazi du. Garraiolariek grebarako duten eskubidea eta lan egiteko eskubidea berdinak direla. Jon Altuna 3ko kidea eta Tapia sailburua aurren ez durren. Eta eskatzen nahi gena da administrazioari, babes pixka bat, ez? Urtetan bestaldea behiratu du, garraian zeuden jokabide makur eta egoera larrien aurrean, eta iritsi da momentu batera garraiolariak geldi. Bat nator eskubideekin, noski, greba eskubideak dira. Eta gainera, ulertzeko modukoak une honetan. Baina grebaren eskubidearekin batea, lanerako eskubideak ere uztartu behar dira. Biak bizi behar dute eta biak elkar errespetatu behar dute. Grebaen oihartzuna geroz eta handiagoa da eta zenbait sektoretan nabaritzen hasiak dira garraiolarien lan uzteak, arrantzaleak esaterako ez dira astelehenera arte itsasoratuko. Horrez gain, Espainiako Esne Industria Federazioak adierazi du sektoreak jarduera etengo duela. Ordea, Enes sindikatuak bere aldetik grebaren eragina oso kaltegarria izan daitekeela adierazi du. Hemen oraingoz bildu dute eta ari dira biltzen, hemen zirkuito motzagoak dira, kaiku biltzen du, ez dakitze eragina izango duen, baina bai, eragina oso kaltegarri izan daiteke. Hau egunero bildu behar den produktu bada eta egia esan jendea larri dago, eta ez bakarrik esne bilketarekin. Ze horre pentsu etxeak eta ez dira jasotzen materia primari, eta segurazki laster pentsu falta ere izango da. Orduan, bai, nahiko kezkatuta dago jendea eta ikusiko dugu zenbat irauten duen, baina transportearen dependentzia halakoa denez, indarra hori dute transportistek eta segurazki haiek ere bai dutuzte franko arrazoi grebara joateko, baina kalteak handiak izan daitezke. Lan gatazko horien testuinguruan arlo politikoan Euskal Herria Bilduk neurri sorta bat proposatu du Ukrainako gatazkaren ondorio sozioekonomikoei aurre egiteko. Gaur goizean eztabaidatu dute proposamena osoko bilkuran, baina ez da onartu bien bitartean enpresen garapenerako Euskal Agentziako zuzendariak energiaren eta lehen gaien prezioei mugak jartzeko eskatu die erakundeei. Energiaren eta zenbait lehen gairen prezio egoera nabarmenaren aurrean estututa daude hainbat enpresa. Horien artean da lehenengo sektora ere.
Nekazariak eta abeltzainak kezkatu daude lehengaien garestitzak arriskuan jarri duelako beren ekoizpena. Batez ere datozen astei begira daude kezkatuta. Oinarrezko elikagaien ekoizpenerako hornidura faltak arazo handia sortuko dituelakoan eta prezioak are gehiago igoko direlakoan. Egoera aztertzeko nekazaritza, abeltzaintza, arrantza eta basogintza sektoreko ordezkariak Jaurlaritzarekin bildu dira. Nekazaritza eta abeltzaintzaren kasuan esaterako hornidura eskasean nabaritzen hasi dira pentsuan eta prezioak ere izugarri garestitu zaizkie. Arrantzaren kasuan berriz erregaiaren garestitzak egoera kritiko bilakatu duela adierazi dute, jasanezina bihurtzeraino. Testuinguru horretan Eusko Jaurlaritzak iragarri du elikaduraren kateko behatokia sortuko duela. Azitikan jarri da prezioen behatoki bat, non aztertzen dan zein diran produkzio kosteak kateko leku desberdinetan. Tresna berri horren helburua izango da zuzen ekoizpen kostua kalkulatzea eta elikagaien katearen oreka eta lehia bermatzea. Bestalde Bilduk neurri sorta bat proposatu du Ukrainako gatazkaren ondorio sozioekonomikoei aurre egiteko. Horien artean daude besteak beste likidezia arazoak dituzten enpresei laguntzeko kreditu lerroa sortzea eta energiaren garestitzaren ondoriorik larrienak pairatzen ari diren sektorentzat itzuli beharrik izango ez den diru laguntza bat eratzea. Horrez gain eskatu du berreskuratu eta hobetu daitezela enplegu aldi baterako erregulatzeko espedientea eta jarduera etetegatik autonomentzako laguntzak. Proposamena baina gaur goizean eztabaidatu dute osoko bilkuran eta aldeko 27 botorekin eta aurkako 47rekin ez da onartu. Bozketaren emaitza honako izan da 72 eman dugu botoa, 27 boto alde, 47 kontra, beraz ez da onartu. Gauzak horrela direla, Espainiako gobernuak martxoaren 29 agindu ditu argindarra, erregaia eta gasa merkatzeko neurriak. Ez du azaldu zehazki zer egingo duen, baina estatu laguntzak, zerga jaitsierak eta gehienezko prezioak aipatu ditu. Frantziako gobernuak ordea diru publikoarekin estali nahi duen energia garestiak bere herritarrei eta enpresei egiten dien kalte ekonomiko handia. Iragan astean Jan Castex lehen ministroak iragarri zuen apirilaren 1 aurrera erregai litroko 15 zentimoren kostua bere gain hartuko zuela. Bart zehaztu duenez laguntza hori izango dute ezarria eta gasolina lanerako baliatzen duten beste guztiek ere hartu ahal izango dute euren gain. Duela astebete hezkuntza lege berrirako oinarrietan akordiorako benetako aukera zegoela aitortu zuen Elkarrekin Podemosiuk eta atzo jakinarazi zuen aurre akordioa lortu duela EAJarekin eta PSErekin. Eskola publikoa indartzeko eta segregazioari aurre egiteko zenbait puntu hitzartu dituzte aurre akordio horretan eta horrela Elkarrekin Podemos IU batu egingo da hezkuntza itunera. Bihar bozkatuko dituzte Eusko Legebiltzarreko lantaldean hezkuntza itunaren zirriborroari taldeek aurkeztutako zuzenketak. Ordura arte negoziatzen jarraituko du Elkarrekin Podemos IUk, oraindik badirelako hainbat gai orrazteko, Miren Gorrotxategi eta Inigo Martinez legebiltzarkideek atzo jakinarazi zutenez. Oraindik gauza batzuk orrazteko eta bukatzeko badaude, baina eta horregatik zentzu horretan jarraituko dugu negoziatzen, oraindik 2 egun ere gelditzen zaizkigu jarraituko dugu negoziatzen, baina bai esan dezakegu gaur eta gobernuarekin hitz egin da gero gaur esan dezakegu badaukagula aurre akordio bat. Eta aurre akordio hori lortu dugu, lehen esategunen gobernua mugitzen ari ginela, uste dugu gobernua mugitu dugula dagoeneko eta guk aipatutako 2 ardatz horien inguruan adostasun nabarmenak eta garrantzitsuak lortu ditugula. Itunaren bueltako erreakzio guztiak baina ez doaz ildo berean eta Estilasek, Komisiones Obrerasek, Labek eta Elak lan uste antolatu dute hilaren 25erako hezkuntza akordiorako oinarriekin bat egiten ez dutela iritzita. Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak berriz atzo esan zuen ez dela hezkuntzan grebara deitzeko garaia, hezkuntza hitzarmenerako dokumentua negoziatzeko baizik. Gure hezkuntzaren etorkizunean langileok zer esan handia dugula uste dugulako, datorren asteotarako eta legebiltzarrean emango diren bozketei begira, hemen gaur gauden sindikatuok mobilizazioak deitzeko erabakia hartu dugu. Mendua besteak beste intzitzea du helburu. Akordio zirriborro hori ez zaigula gustatzen. Orduan ikusiko dugu zer datorren, baina behintzat
Guk nahi dugu indarra horretan egin, langile hone hitza eta aldarrikapenak jasotzeko. Haiz aldatuta, Bidasoa ibaian desagertutako migratzailearen bilaketa lanak bertan bera uztea erabaki du Segurtasun Sailak, dena den Ertzaintzaren ikerketak irekita jarraitzen du. Testuinguru honetan, Xabier Legarreta Jaurlaritzako Migrazio eta Asilo zuzendariak azpimarratu du, harrera sistema antolatzea dela orain lehentasuna, inor kalean gera ez dadin Udane Arbeo. Segurtasun Saila jakinarazi du bertan behera utzi duela Lapurdi eta Gipuzko arteko Bidasoa ibaian larunbatean desagertu zen 24 urteko senegaldarraren bilaketa. Orain arte ez dute bere arrastorik aurkitu eta pista gehiagoren zain gaur goizan bilatzera ez irtetea erabaki dute. Ertzaintzak ordea zer gertatu zen ikertzen ari dela zehaztu du, baina oraingoz hori da erabakia, lanak bertan behera uztea. Gertatutakoa gogoratuz Ibrahim Diallo 24 urteko migratzaileak larunbatan egin zuen Bidasoa ibaia zeharkatzeko ahalegina, baina itxuraz ez zuen lortu eta ordutik desagertuta dago. Irungo Harrera Sarearen arabera azken astean migratzaile ugari aritu dire ibaia gurutzatzen. Ez beharra aurreikus zitekeela salatu dute eta gauzak horrela 100 lagun bildu ziren aste hasieran Behobiako zubian guztientzako korridore humanitarioak eskatuz, migrazioa heriotzarekin lotzen jarraitu behar ez izateko. Testuinguru honetan Xabier Legarreta Jaurlaritzako Migrazio eta Asilo zuzendariak berretsi zuen pertsonen zirkulazioa bermatzea aldarrikatu behar dela. Hone transito seguruak beharrezkoak direla bai Ukrainiatik datozen jententzako, baina baita ezin garaztu oindala urtetik ona hainbat eta hainbat gizon eta emakume dabiltzezela Afrikatik Europarako bidea hartzen eta honentzako beharrezkoak dira honek transito seguruak. Eta gaur azpimarratu du harrera sistema antolatzea dela orain lehentasuna, inor kalean gera ez dadin. Bestalde 25. arrazakerearen eta xenofobiaren aurkako martxa egingo dute igandean Pasaia eta Donostia artean. Irun eta Hendaiako mugako migratzaileei egiten zaien kontrol selektiboa eta paperik ez duten eta mugak zeharkatu nahian bizitza jokatzen duten migratzaileek bizi duten babesgabetasun egoera salatzeko baliatuko dute martxa. Bada Eguerdiko magazinean Igone Etxebarria Labairu Fundazioko zuzendaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa izan ere, Labairuk eta Etniker Euskal Herriak atlas etnografikoaren bertsio digitala sortu dute. Horrela azaldu digu Etxebarriak egitasmoak zertan datzan. Atlas etnografikoa da etnografiari buruzko ikerketa bat eta Euskal Herri osoa hartuta etnografiako deskribapenak eta batzen dituena. Eta atlas bat da, atlas modura, kontzeptu berak erakusten dagoen moduan, gertaera kultural bakotsari, bakotsa aztertzen da leku guztietan, zelan adierazten den eta konparetako. Eta hori da 50 urtean egindako ikerketa bat. Horrez gain, hizkuntzen kaleko erabilera neurtu da udalerri euskaldunen mankomunitateko herrietan bigarren aldiz 2021ko neurketek 2017koen gisa bereko emaitza eman dute. 5 pertsonatik 3 egiten dute euskaraz konexioa egin dugu, Gari Goikoetxea UEMako kidarekin eta horrela aipatu dizkigu ikerketaren ondorio nagusiak. Ondorio nagusien artean kokatu beharko genuke euskararen erabilerak UEMako udalerrietan bere horretan jarraitzen duela. 2017an egindako neurketaren emaitza berbera jaso dugulako, 160 pasatxo, UEMako herrietako kaleetan euskaraz aritzen direnak, baina emaitza orokorren azpian ikusi dugu txanponaren bi aldeak dauzkagula gure udalerrietan, batetik arnasguneak izango genituzte, UEMaren udalerrietatik udalerririk euskaldunenak, euskaldune ehuneko handiena dutenak eta kalean euskara gehien entzuten den herriak, horietan beste tamaino euskara gehiago entzuten da, baina ikusi dugu joera nolakoa den, 3 puntu jaitsi da euskararen erabilera herri horietako kaleetan. Txanponaren beste aldean izango genituzke, arnasguneak ez diren euskararen ezagutza txikiagoa daukaten udalerriak, kasu askotan udalerri handiagoak biztanleko kopuruz, eta horietan ikusi dugu euskararen erabilera apalagoa izan arren, horietan pixka bat igo egin dela euskararen erabilera. Bestetik martxoaren 20an eta 21an Euskal Herriko ardo ekologiko eta naturalen lehen azoka antolatu du Bibardoak ekimenak. Euskal Herri osoko 15 etxaldeetako mahasti zain eta ia 100 ardo dastagai izango dira Tabakaleran, kultura garaikidearen zentroaren Taba espazio gastronomikoan Donostian. Ekimena ardo kultura berriaren mugarria izango ote den galdetu diogu Arturo Villanueva egitasmoko kidari.
Harrigarria irudi lezake, Euskal Herriko ardo ekologikoen lehen azoka izatea hau, baina nik uste dut erakusten duela, azken urtetan gero eta mahastizain ardo gehiago horrelako naturarekiko eta gure osasunarekiko errespetuan oinarritutako ardoak eta kalitateko ardoak ekoizten dituztela, eta nolabait erakusten duela, heldutasun puntu batera heldu garela, ziurrenik gure inguru geografiko eta kulturalean beste mugimendu hori lehenago heldu da, pozik gaude horretara iritsi izanaz. Bada ikustezagun jarraian, Biba ardoak minutu batean. Osteguneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, Kaskezur taldaren mendiak 1976 izeneko kantuarekin agurtuko zaituztegu. Hala gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.